Ane Picaza naiz, ilustratzailea, aktorea, lana dago Fatxada proiektuaren barruan. Egindako irudiak titulua daukate Atentamente Mia. Eta, printzipioz heldu zitzaidanean aukera Fatxada proiektuan parte hartzeko, niretzako nahiko argia izan zen, ni bertokoa naz, auzokoa gainera, eta ezagutzen nuen AZ Alondiga pre-guztia, Arrikibareko plazan oso ezaguna den istorio bat. Dala emakume batena, maitemindu egin zana plazan bertan egoan Arakinaren semeaz, eta beraien historia etzen aurrera joan, baina bera bertan geratu zen urtetan eta urtetan. Orduen, istorio hori oinarritzat hartuta, esango nuke, azkenean etzako bai izan, bada alde batetik auzokoentzat istorio ezagun bat, baina generazioz generazio galtzen joaten dena, eta orduan basan istorio hori berreskuratzeko modu bat, eta aldi berean hainbeste alditan entzun dugun istorio bateri irudiaren bitartez, berresan nahi bat emoteko aukera edo berriro ere jendeari bueltatzeko modu bat, Proiektuak daukan estrukturagatik nahiko argi egoan hori irudi izan behar zutela, eta nik baneukan nondik hasi, baina beti zaila izaten da, gauza bat da izatea ari bat, tiratzeko, eta gero beste gauza bat da zer irudikatu nahi duzun, zerren inguruan hausnartzen duzun, eta nola bihurtu hori irudietan jarraipen bat dutenak eta aldi berean bakarka joaten direnak. Beraien arteko distantziak ere egiten dute nolabait irudiak nahiko autonomoak izatea. Prozesua luzea izan zen, hasieran baneukan istorio hau, eta gero joan nintzen josten beste istorio batzuekin, Niretzako, esaten zuten emakume hau ehundu egiten zuela, usoei jaten ematen ziela, beti kapela arraroak eramaten zituela, eta orduan hartu izan dituen hainbat elementu eta irudiekin jolasten hasi nintzen. Bera beti egoan banku berdinean eserita, etzan aldatzen, eta orduan etorri zitzaidan Peneloperen edo Peneloperen mitoaren ideia, eta itxaroteak, nola maitasun erromantiko horrek bultzatzen gaituen edo bultzatu izan gaituen emakume hori itxarotera, fidelak izatera, hainbat gauzetara, Orduan horra saltzen zen, beste emakume bota bat, esaten zuena, itxaroten dut nahi dualako, hau da nire exilio pertsonala edo nire bakarrik egoteko modua. Orduan, batean gai berdinetik itxarote horretatik ateratzen ziren bi bide, itxaroten duena beste biderik aurkitzen ez duelako, eta buelta horren zai dagoena, eta orduan bere burua mintzen duena, eta hortik ere tituloa, Atentamente Mia, dator hori, atentar kontra una misma, norberen kontra egite horretatik, Eta beste bide batetik irekitzen zen, beste emakume hau, zeinek erabaki duen modu batean horrela geratuko dela, bere buruarekin. Eta itxarote horretan loratu egiten dena, eta benetan dela Atentamente Mia, Alboetako bi irudiak oso argiak baldin badira, erdikoa da irudi deseroso hori, egiten zaituena, hurbildu apur bat, zure buruari galdetzera, edo hori niretzako izan zen prozesuan, zenolako bideak hartzen ditugun, eta hor dago inkognita puntu bat, agian, ez zuen hain esplizitua izan nahi, eta ate bat irekitzen zuena, norberak
historio hori irakurtzera. Orduan badira 3 emakume berdinak direnak banku berdinean, baina modu ezberdinean ikusten dutena historio berdina, ez? Bakoitzak sortu dau benetan erreala izandako historio baten, joan da mitoa edo errealitate hori modifikatzen joan da familiaren edo kontatutakoaren arabera. Orduan alde batetik nik uste dut lortu dudala proiektuarekin lortu nahi nuen zerbait, zala berriro ere mahai gainean jartzea emakume honen historia, eta nik uste dut gaur egun dauzkagune erramientekin beste modu batean ere irakurtzen dugula bertan gertatutakoa edo zer den emakume bat urtetan zaila egotea banku batean, eta orduan azkenean historia berriro ere kontatzeak eragiten dizu nahi eta nahi ez prozesu bat egitea, ez? Eta norberak pentsatu behar dau nola kontatu edo nola kontatu dioten, ez? Orduan alde batetik hori. Eta gero, bestetik jaso ditudan feedbackak oso onak izan dira, eta azkenean erakusleio moduan azeta paregabea da, ez? Jende guztia pasatzen da, eta bertan kokatutakoa eta bertan gertatutakoa isladatzea, niretzako kristonuke izan da.